Basurtuko ospitaleko Revilla pabilloian dago, ospitaleko hiruarren solairuan, erabat isolatuta. Bertan baitago gaixotasun kutsagarrietarako unitatea. Berarekin dauden mediku eta erizainek segurtasun neurri zorrotzak hartu behar dituzte. Esaterako maskarak daramatzate une oro, baita jantzi berezi eta betaurrekoak ere. Nola bai da, ez jarri edo babestu zaintzen duen sanitarioa edo auxiliarra, zaintzen babestu bere likido organikoetatik. Barakaldoko bizilaguna gurutzetako larrialdietara iritsi zen atzo. Sukarra zuela eta Sierra Leonean egona zela aipatu eta ebolaren aurkako protokoloa ezarri zuten berehala. Basurtuko ospitalera eraman zuten. Erietxe hau eta Donostiakoa baitira Osakidetzak gaixotasun kutsagarrietarako ezarri dituen zentroak. Ambulantzia beretzi batean eraman zuten, gidariaren kabina eta gaixoa eramateko esparrua bereiztuta daude. Beste bi ambulantziak lagunduta joan ziren Basurtura. Protokoloak dauzka bi helburu, noski, gaixorik dagoena edo gaixo egon daitekeena ahalik eta ondoen sendatzea. Eta beste helburu bat, gaixo horrek kasua izango balitz inorrez kutsatzea. Erabat isolatuta jarraituko du ebola duen jakiteko egindako frogen emaitza jakin arte. Analisia Madrilgo Majadahondako laborategi batean egiten ari dira. Hala sartzen baitu protokoloak.